Politikariaren irudia gainentzen bazaio ere, hizkuntzalaria izan zen bokazioz Txillardegi. Eta hizkuntza ardatz hartuta ondu du egileak 3 ataletan banatu duen liburua. Hizkuntzatasuna, euskara eta biografia. Ikasle zein irakasleentzako material izaera duena. Jose Luis Álvarez, enparantza, Txillardegi. Ez da lehenengo aldia, Txillardegi hartzen duzuna zure liburu baten ikergai. Bai, egia da. Aurreko batean Txillardegi eta Zimino argitaratu genuen, Susan, eta hor batez ere novelak hartu nituen aintzat, eta hemen gehiago saiakerak. Lanbidez filosofia irakaslea izan zara? Bai. Zenbat hamarkadaz? 3 terdi. 3 terdi. Oin 3 hamarkadan neure irakasle izan zeinen, filosofiako, ez? Hala da. Bai. Batxillerrean? 80ko hamarkada euritsuan. Bai. Eta filologoa zara zeu, ikasketaz? Bai. Marcos, eta zenbat liburu eta saiakeretan murgilduta, baina 2 hamarkada edo liburuak kaleratzen, eta saiakeretan gai oso ezberdinak lantzen. Bai, dena dela, saiakera guztien artean erantzun potentena liburu honek izan du, noski ez nire merituengatik, baizik eta Txillardegiren beraren merituengatik, eta uste dut aurreko liburu guztiak danak batera, baina oihartzun handiagoa izaten ari da. Zelan idazten da honelako liburu bat, 3 ataletan banatuta egongo da, azpiatalak izango ditu, azpiatal asko be bai, zenbat lan dauka? Marcos, honek danak hartu behar dalako, ulertu behar dalako, eta gero, zeuk geuri orrastuta eman. Zenbat lan dauka honek, atzien? Bai, ordu pilo bat, hala da, bai. Ez dakit, eta gainera, ordu gehien agian pasa ditut txorakeriekin, adibidez. Kontu teknikoak horrela oinoarretan puntu bat ipintzen baldin baduzu, urrengo letra beti ateratzen zaizu letra larriz, ez duzu nahi, ordan berriro bihurtu behar duzu letra txiki eta horrelako gauzekin. Hau da, bai, impresionante, bai. Bere sasoiko eztabaidetan sartuta, gizon oso jantzia, hizkuntzari buruzko eztabaidetan sartuta, eta, hizkuntzak, estrukturatzen digu pentsakera dana, hori izango da portxu bete muina bai liburuarena? Bai. Ze ideia, atera alda, ze ideiarekin labur bildu dezakegu liburua? Uste dut hor 2 ideia nagusiak direla, alde batetik, lehenengo zatian hizkuntzatasunari dagokiona estrukturagile inkontzientearena, hau da gizaki guztiok sortzen ditugu nahi gabe strukturak, mapak egiteko daukagun realitate kaotikoan, bai ez dakit edo nolako hizkuntzak, ez? Baina dena bilakatzen zaigu hizkuntza, gu ere hizkuntza garelako geneetan, adibidez. Hori alde batetik, eta beste alde batetik, bigarren zatian agian ideia nagusia da gaur egun euskara desagertuko ez baldin bada, beharrezkoa dela alde batetik, hori maila individualean, ekitea, militantzia, ez autista bati, baina oso sendoa, gogorra, ez dakit nola esan, elebakar bilakatu, eta elebakar giza funtzionatu gizartean baita erdaldunekin ere, eta beste alde batetik lan politikoan beharrezkoa dela euskal estatu bat, bestela gurak egin du. Gauz asko, harimutur asko, azpiatal asko, liburuak, bibliografia zabala be bai, lagun bat gonbidatu duzu gurekin bat egitera, nor etorriko da, gaur, artefaktura? Mikel Anton, Laurak liburu dendako liburu saltzailea. Elkar ezagutu genuen Biran, hain zuzen, Erronda kalean, Bilbon, hor Agora filosofia elkarteak antolatzen ditu kafe filosofikoak eta hitzaldiak eta bar, eta
hitzaldiaren gaiari lotutako liburuak eramaten zituen Mikelek eta ipintzen zituen salgai, maitxo batean, eta hor ezagutu genuen elkar, ez? Igual, zaintzari buruz baldin bada gaia, berak zaintzari loturiko maila jartzen zituen, liburuak ipintzen zituen, edo baldin bazen, bueno, ez dakit, zezenketak, hori arimaren eta gorputzaren arteko lotura, hor eramaten zizun Espinoza, eta horrela ezagutu genuen elkar. Badago ala ez dago gerra bidezko eta zuzenik? Zer da erabakigarriagoa? Gizakiok berdintzen gaituena, ala desberdintzen gaituena? Hizkuntzen arteko antza, hizkuntzek amankomunean dutena, ala hizkuntzak bereizten dituena? Txillardegi hizkuntzalari, bere figurak gauza asko hartzen dituelako, baina hizkuntzalari moduan egindako lanaren laburpena, bilduma izango da liburua. Bai, bilduma. Txillardegi berak kontatzen zuen liburutegian batez ere hizkuntzalaritzari buruzko liburuak zeuzkala. Noski antropologiari buruzkoak ere bai, fizikari buruz, biologiari buruz, historiaz, baina bera bokazioz hizkuntzalari izatekeela askoz ere gehiago politikari baino edo horrako zerbait. Eta uste dut bokazio horretan oso bultzatzaile garrantzitsua izan zela Txillardegi ohartzeak zelan hizkuntzatasunak, berak asmatutako berba, zeharkatzen gaituen goitik bera. Hizkuntza da ez bakarrik gizamintzaira, baizik eta ametsak hizkuntza dira, sintoma psikiatrikoek osatzen dute hizkuntza, aidego sistemek, mitoek, totemak, eta giza esparrutik kanpo ere, geneek hizkuntza daukate euren baitan. Hau da, gure hizkuntza, erabiltzen ari garen hau, ematen du dela genomaren hizkuntzaren erreplika bat. Beraz, naturak ere hizkuntzaren bitartez funtzionatzen du. Hori erakutsi digu biologia modernoak. Markos, aipatzen zabiltzen guztia, azpiataletan bildut egongo da, 3 atal nagusi egongo dira, hizkuntzatasuna esaten zabiltzena, bere berba hori, euskarari eskainitako atala, Txillardegiren ondaretako bat izango da, ezta? Euskarak biziraun behar badu estatu hori behar duela, esaldi oso famatua. Estatuarekin bizirauten duen bestela ez, bere politikari lana dela eta bar, eta bere biografia ere sartu duzu. Apurtxu bat ikusteko iruditzen zait, gaur egungo begiekin irakurrita liburua, testu inguruan jarri behar dela. Nor zen bera eta batez be, ze testu inguru historikotan eta ze garaian, ze garai politiko, sozial, egin zuen bere pentsakerak bide hori. Bai, katakonbetan berak ikasi behar izan zuen, gurasoek bazekiten, baina ez zioten irakatsi. Eta sumatu zuen bere baitan erabat desagertua. Euskara berreskuratu behar izan zuen, lan handia eginez. Eta orduan tentsioan bizi zen, ze bazekien edo norengan edo berarengan ere, ez dakit, bolada luze bat egonezkero landuari desagertu aldela. Eta zuen sentipen hori oso zabaldua eta aspaldidan gainera hau badoa. Hau badoa. Humboldtek adibidez 19. mende hasieran ikusi zuen, 20. mendea iritsi baino lehen ziurrazki hizkuntza bizien zerrendatik desagertuta egongo zela Euskara. UNESCOk gaur egun esaten du 7.000 hizkuntza daudela munduan, eta 21. mendea amaitu baino lehen 3.000 desagertuko direla, eta Txillardegik ikusten zuen arrisku bizian Euskara. Eta orduan pentsatzen zuen estatua maila politikoan beharrezkoa zela. Ze ikusten zuen kondairari buruz asko irakurtzen zuen, eta esaten zuen, azkeneko mendeetan estatu bat atzean eduki duen hizkuntza bakar bat ere ez da desagertu. Eta aldiz, desagertu diren hizkuntzek ez dute estaturik izan,
atzean. Orduan komeni zaiguna da, lehenbairen lortzea albaldin bada eta estatuaren tresna guztiak ipintzea euskararen biziraupenaren alde. Hori maila politikoan, baina maila pertsonal etikoan, berak ikusten zuen beharrezkoa zela militantzia, eta militantzia horren barruan euskaldun elebakar bilakatu. Baita euskarez ez dakitenen aurrean ere. Orduan, lan hori egin, euskararen alde, buruko minak ekarri zizkion, bestak beste zenbat erakunderen sorreran, zenbat gauza, zea itzindari izan zen, ikusten gabiltz, sasoiko, pentsalari eta intelektual ikaragarria, Txillardegi esan dugu, zenbat alorretan bere jakintza utzita, baina apurtxu bat zenbat sorrera, lehenengo novela existenzialista modernue, Euskal Herrian euskarazen sortzailea, etaren sortzaile egon zen. Zenbat gauza, zenbat sorreratan, eta gero zenbat atzera egin behar, batez be, euskararen lehentasun hori, defendatzea erren? Bai, hainbat erakundetatik bota zuten, hor gogor egitagatik, ez? Esaterako etan dimisioa eman zuen, ez da berak sortua izan, berak sortu zuen euskararen alde, eta ikusi zuen, zegoela infiltrazio espainolista antzeko bat, eta aldizkari guztiak, testu ofizial guztiak, bera erbestean zegoen bitartean gaztelera zirela, eta orduan dimisioa eman zuen horregatik beste. Baina bai, hori aldarrikatzen zuen, ez? Beharrezkoa dela maila individualean militante bilakatzea euskaldun elebakar, eta gero borroka politikoa egitea euskal estatu baten alde. Gaurkon gomendatuko izan liburu erderazko bat da, Asesinatos para principiantes, Holly Jackson idazlek idatzitakoa. Lehen gaudan irakurri nuen, eta hendikan dauket sentsazioa liburu honana, ze 16 urte eukita asko gustatu zitzaiten, oso errez irakurri nuen, ze historioz zeuken testuz gain, erabiltzen zituen beste testu mota batzuk adibidez, WhatsAppeko testuk edo elkarrizketak, eta orduan irakurtzen seitzen launtze zizun. Liburu hau gehien bat dijo drama, misterio bat da, pipizeneko pertsonai batetaz, nun hasten da, noindala 5 urte gertatutako misterio bat ikertzen. Jada bitzet polizik itxita zeuken, baina behazten da ikertzen eta hasten da aurkitu ez zituen sekretu aurkitzen, pista batzuk nun jendek ez zituen ikusten, eta hasten da sekretu katatzen jendeek bilatu nahi zituen. Orduan, interesantea iruditu zitzaiten, ze beti drama seitzen, misterioa seitzen duzu, arioi beti jarraitzezu eukitzen, eta nahi oso erretxi iruditu zitzaiten irakurtzea, eta nik asko gomendatuko nuen nire inguruko adinentzako, eta begoal bai txikigontzako baita interesgarri eta divertigarri dalako. Hizkuntza eta pentsakera, hemen artikulu asko landuko dituzu, baina batez be liburuak eta bai, eta esan dugu 50 hamarkada maiera horretan, baina 60 hamarkadan hasitako lana, 80 hamarkadara arte edo gehiago, evoluzio bat ikusten da bai Txillardegiren obran, baina apurtxo bat hizkuntzari lotuta eta estrukturalismo horren eragina, ezta? Hizkuntza izango da, estrukturaka doan gauza bat barru-barruan daukaguna eta pentsatzeko mundu ikuskerarako balioko diguna. Hori da, bai, bere kontzeptu giltzarrietako bat da, hori, guk badugula gure baitan egituragile inkontziente bat. Izen bat asmatu zuen horretarako ere, estrukturamena, eta orduan, berak ikusten zuen gizakiari mundua datorkiola modu kaotikoan, eta berak barruan gizakiak sentitzen du mapak egiteko beharra anabaza apur bat apaltzeko, ez? Eta orduan sortzen ditu esaterako hizkuntzak, eta hizkuntza dira estruktura sistemak ere bai, baina inkontzientak dira, ez? Hau da, adibidez, inkontziente dira, eta hizkuntza bakoitzak dauka bere logika. Ez dago logika unibertsal bakar bat, hizkuntza bakoitzak dauka berea, eta adibidez inuitek dauzkate 3 bokal, ingelesek 14, eta euskarak 5, baina inkontzienteki sortu genuen, ze
herriak hizkuntza sortzen du poetak poema bezala, ez? Gutxi gora bera, erdi inspirazioa, metafora, metonimia, horrek dauka eragina handia, eta inkontzienteki sortzen du, ze hor Santimamineko gure arbasoak eta zuten asanblada batean eztabaidatu zenbat bokal. Hori gitxik egin zen, ez dakit zehaztu, ezarri eta zabaldu eta aurrera egin genuen. Hori guzti egongo da, metafora horiek, metonimiak eta bar, hizkuntza bakoitzari eta sasoiko pentsaeren eragina bai izango da, antropologiatik eta Levi Strauss eta bar, baina hizkuntza guztiek izango dute, herri guztiek izango dute balio bera, ez da hizkuntza bat beste bat baino bi, Hori da. Hizkuntza gutxituei dagokienez eta guztirako almena izango du gure hizkuntza bebai herri guztiek, horren adibideak ere jasoko dira liburuan, interesgarri hori bebai, balako psikoanalizitik eta bebai, apurtxu bet, ze pentsamentu orokor ezta, hizkuntzari dagokionez eta aplikatuta, horrek dakartzan kritika guztiekin marxistekin eta bar. Bai, bere hizkuntzaren filosofia martxan ipini zuen polemika bizian eta askotan abertzaleekin polemikan, ez? Adibidez, iruditzen zitzaion, 50ko hamarraldian, maila berean jartzen zutela jeltzaleek adibidez, ez dakit, kaikua, txistua, euskal dantza, eta oso ondo daude, baina pentsatzen zuen hizkuntza dela ezurdura, ez soinekoa. Ez da axaleko kontu bat, hor dago herriaren arima eta hizkuntzak ematen digu mundu ikuskera bat. Eta, alde batetik jeltzalekin, baina gero ezker abertzaleren barruan, polemika zeukan, etengabea, marxista ortodoxo batzuekin, nazioartekotasunaren izenean gutxietzi egiten zutelako euskara eta euskararen erabilera eta bar, eta txarregi zutan jartza zen. Nazio edo klasea, ez da? Hori da. Beretzat, Mao Tse-tungentzat bezala, hasieran egin behar dugu mundu ikuskera antzekoa ematen digun euskara erabiltzen dugun batu, Euskal Herria askatzeko edo, eta behin askatu ostean, orduan ja konponduko ditugu klase auziak eta bar, baina nazio borrokak garrantzia handiagoa dauka klase borroka baino Txillardegirentzat. Hizkuntzatik, hizkuntza berreskuratu, hizkuntza jaso eta gero, sortzen da bere abertzaletasuna, ez alderantziz. Hori da. Beti urrenkera hori nabaritzen du, bere baitan eta toki guztietan, ez? Gauzak behar bezala egin behar izan ezkero, berak egin zuen aurrena euskaldun du, bere burua, horren ondorioz abertzaletu zen, eta abertzale zenez sartu zen politikan. Baina urrenkera hori ez baldin baduzu errespetatzen, gauzak ez dira ondo ateratzen. Soziolinguistikaren garrantzia ere? Azpimarratzen du? Bai, halako batean ohartu zen, genituela euskalariak, apur bat adituak, ergatiboak, euskara eta iberiera ia aidetuta dauden, edo horrelako gauzekin, baina falta zen erabilerari ekitea, ez? Eta Txillardegi beti nahi izan zuen hizkuntza bat bizia, ondo ezarriak gizartean, hau da, balio duena komunikatzeko, komunikabide bat da funtzean hizkuntza, eta orduan ez baldin badu balio, eta horrek bai, ez dakit, harreta ditzen dit, hizkera bortitz horrek, esaten du, guk hil beharko genuke, euskara gure eskuekin, eta Espainian eta Frantzian urtu. Bai, beraz, aleginak izan behar du hori, benetan tresna praktiko bat izan behar du, eta giza almenak, garunak, elikatu behar ditugu euskararen bitartez. Eta horretarako balio ez baldin badu, hobe baztertzea. Bide horretan gure borondateare beharko da, esaten gabiltz, estatu bat nahi zuen berak legeen bitartez eta testu inguru bat sortzeko eta besteko hizkuntza, baina erabiltzaileok borondatea jarri beharko dugu bestela, horrek ez du askotarako balioko,
Eta horri lotuta, gaur egungo zenbat polemika oraindik gauza batzuk liburuan ikusten dalako, sasoi baten idatzita daudela, baina zikliko datozen gai polemiko horiek badaude, estatuarena, herri borondatearena, erabilerarena, euskara burgesiarekin lotzearena, oso, oraintzu... Hitzez oraintzu jasan dugun polemiketako bat, gauzazko indarrartzen daudenak une oro, gure artean. Bai, liburua idatzi ala horrek ere harritu nago da. Polemika hori guztiak ja bazeuden eta oso sakonki jorratu zituzten, sasoi hartan, eta igual errepikatzen ari gara, baina igual axalean. Eta gero, esaterako, hizkuntzaren eta pentsamenduaren arteko harremana ere oso polemika bizia zen sasoi hartan, eta gaur egun ere berpizten ari da, edo erlatibisten eta unibertsalisten artekoa. Hor, badoaz eta badatoz horrelako jarrerak. Gero, hori, Txillardegi, hizkuntza eta pentsakera liburuan, garbi esaten du, hizkuntzak baldintzatu egiten duela gure pentsamendua. Hau da, ez bakarrik lexikoan, gorri ez da rojo, metzaron a la roja calle. Esperientzia desberdinak izan ditu Espainiak eta Euskal Herriak eta Frantziak, eta orduan esperientzia horiek kristalizatu dira struktura linguistiko eta hitz desberdinetan. Hori amorantearen araberakoa izan beharko luke, baina irakurri dut oraintzu liburu polit bat, Después del pop, poema liburu bat, Huelbako neska gazte batek idatzia, Elisa Fernández Guzmán, eta bertan kontatzen du, bere nerabezaroko maitasun harreman bat, beste neska batekin, eta zoragarria da nola ematen dion kategoria unibertsala beren arteko esperientzia intimoari. Samurtasuna, nostalgia, humorea, fantasia, denetarik biltzen da poema liburu horretan, Después del pop. Stefan Zweigren gizateriaren momentu gorenak, ezta? Hau historiako liburu oso polita da, sentsibilitate handiz idatzitakoa, eta pixka aldentzen da nobelea historikoa edo genero hortatik, eta pixka historiako momentu garrantzitsuenei egiten die kasu. Musika konposaketa garrantzitsuak, edo Errusiar errevoluzioa, edo beste ekintza edo pasadizu historiko handietatik gelditzen da, eta oso liburu interesgarria iruditzen zait, bi aldiz irakurri dut eta mundu guztiari gomendatzen diot. Jose Luis Otamendiren edozein liburu izan daiteke, batez ere azkeneko bi hamarkadetan idatzi dituenetatik edozein, baina aipatuko dut Kapital Publikoa, irakurri nuen lehen da biziko aldian, jarraian irakurri nuelako, negarpila bat egin nuen, liburu hori irakurtzen, eta sentitu nuen nik idatzi dut liburu hau. Eta gero niretzako Jose Luis Otamendi da sor daitekenik sortzen denera hurbilen heldu den poeta. Eta niretzat erreferente handi bat. Gaitzesten ditut trafiko ez beharrez gertatzen direen heriotzak. Eta gainerako kalteak, eragileak, babesleak eta euren isiltasunarekin nolabaiteko aterpea ematen dietenak. Mikel, Txillardegi hizkuntzalari liburuak eskatzen du, alegin bat irakurlearen aldetik bai. Bai, baina nik uste dut gero irakurleak jasotzen duela ere behin sartzen danean eta murgiltzen danean. Niri asko gustatu zaidan liburu bat izan da. Batez ere agertzen direlako Frantziako strukturalismoko figura horiek denak ezagutzen dituena, baina beti atzerriko tradizio bezala ikusten dituen. Eta hemen liburu honetan ikusten da nola ja garaian norbaitek
ahalegin hori egin zuen ideia berritzaile horiek Euskal Herrira ekartzeko. Bai, hala da. Bueno, polemika baten eraginez, baina ganora handiz ekarri zituen eta oso ondo azaldu zituen, eta bueno, ni dakidala Lakanen pentsamendua Txiardeik azaldu zuen euskaraz lehenengo aldiz, eta Levi Strauss ere oso ondo ematen du Levi Straussen berri, eta gainera empatia handiz berarekin, ez? Esate baterako, ideia harrigarri batzuk, hau da, Firet historialariak esaten du, Frantzian behar direla adikzio ideologikoak, eta marxistek zeukaten kokainaren adikzio antzeko bat, baina 60ko hamarraldian etorri ziren estrukturalista eta erabili zuten LSD-aren adikzio psikodeliko bat, ez? Eta adibidez, gizon berria, kosta ala kosta, sortu beharrean, estrukturalistek nahi zuten gizakia disolbatu, desegin. Eta desegin eta itzularazi naturara nolabait. Eta ikusi nola naturan ere dauden hizkuntzak toki guztietan, ez? Ze guk, idatzi egiten dugu, baina idatzita gaude. Eta idatzita gaude gainera, orain dela 4.000 milioi urte ezkeroztik, ze lehenengo molekulak bazekarren guk oraindik daramagun struktura, ez? Eta hizkuntza bat da, hori ere. Orduan, horrelako konfluentziak, esaterako fonema zer da hizkuntzalaritza. Horri esker, pentsatu zuen Levi Straussek zer den ahaidetasun sisteman intzestuaren debekua. Parekoak omen dira fonema eta intzestuaren debekua. Biak dira ezezkotasunean oinarritutakoa. P fonema da ez dena T, K, are gutxiago L edo M, oposizioz topatzen du bere tokia, eta intzestua da ukoa, ere bai, debekua, gainera ematen du gizakiok naturari eman genion lehenengo ezetza izan zela, eta dela arau eta moral guztien jatorria. Nik esaten zuen apurtxu bet, antropologia ikasten, hori dalako bestak beste, Levi Strauss ikasten gabiltzenien, berak inzestua jartzen du, gizarte guztiaren oinarri moduan zer egin aldan zerrez, ez guk ulertzen dugun intzestua, gizarte bakoitzak bere kodea daukalako, baina ezezkorrek esaten du, zelan gure artean harreman du, eta nola harreman du kanpokoarekin bebai. Eta nola egiten duen Txillardegik, hizkuntzarekin lotu, pentsakera hori apurtxu bet Mikelek esaten zuena, ezta? Ekarri pentsakera, oso unibertsala eta dakiguna eta klaseetan emoten dana, bere pentsakerara. Txillardegiren gai garrantzitsu bat da naturaren eta kulturaren arteko harremana, eta mitoetan, eta Levi Straussek aztertu zituen 613 Hego Amerikakoak eta Ipar Amerikakoak, eta gai nagusia hori da. Orduan, Ipar Ameriketan naturatik nola pasagaren kulturara adierazten dute soinekoaren bidez, lotzariak tapatzea da nola gizaki egiten gaituena, eta Hego Ameriketan gehiago gordina egoziz, hau da, sukaldearen bidez. Orduan, fonema hizkuntza eta sukaldaritza eta ehungintza dira apur bat naturaren desordena gizatiartu egiten duena, ez? Albaeak dira eramaten gaituztena. Arrantzadiko liburu
truke zientifikoa. Hasieratik jende asko ibili zen trukeak egiten edo bilatzen, eta etortzen dira edozein leku mundutatik. Gaur bereziki aipamen berezi bat gustatuko litzaidake egitea. Adibidez, Fermín Leizaola, ikertzaile asko egon dira truke zientifikoak lortzen hainbat lekutan, erakundetan, museotan, unibertsitatetan, baino ez bakarrik hemen zea estatuan, baizik eta ere Europan zehar. Eta, Fermín etnografiako zuzendaria zen, bere aportazioa oso interesgarria eta oso handia izan da. Eta, berai esker, nik esango nuke liburutegia ez dela bakarrik liburu batzuk edo aldizkari batzuk apaletan, baizik eta pertsona dira, izena bizena dute. Liburu berezienak, kasualidadez, trukeari esker jaso ditugu liburutegian. Adibidez badago oso bitxia dela, eta da El Atlas de Mamíferos de Osteologiko, eta da referentzia oso handia arkeozoologiarako eta zoologiarako ere bai. Ezurrak erakusten diela, eta laminak oso interesgarria diela. Gero badago beste bat da del Instituto Gigi de la Selvallina, eta liburua eta ere bai irudia dira. Hemen agertzen dira mamiferuak, hegaztiak, eta badaude. Uste dut zazpi karpeta handiak diala. Italianarra, baino ere bai belgarria dira, eta hemen oso interesgarriak eta maite dutenak zera. Ikertzaileek maite dutenak. Eta gero badaukagu ere bai aldizkari oso bitxiak, adibidez Bertize, falangekoa. Nola orain oroimen historikoa ikertzen ari dira, guzti horiek oso interesgarriak eta erabili dutenak asko. Gerra zibilikoa eta guzti horiek gaiak oso interesgarria diela arrantzadiko eintzat. Sasoiko eztabaida sutsuetan parte hartuko du Txillardegik. Ze gaurkotasun ikusten diozu, Mikel, liburuari, pentsakerari, gauza batzuk egia esan, testu inguruan apurtxo bat galdu direlako, esate baterako etorkinei buruzko bere gogoetak eta bar, sasoi baten diktadura osteko frankismoan zegoen etorkina, zegoen Euskal Herrian eta gaur egungoa ez da berdina, eta orduen gauza batzuk bagian zarkituta geratuko die, baina zer ikusten zu, Mikel, gaurkotasun moduan liburutik, edo zerk egin dizu klik zuri? Hor agertzen diren arazo edo ezberdinak berak pentsatu zituenak. Bat aipatu duzu, gaur egun beste modu baten ematen dena, baina arazoa pentsatzeke dago, bere modu espezifikoan. Baita ere, lehen aipatu duzuen klase eta nazioaren arteko pentsio hori ere beti horratzean jarraitzen du. Aldatu da, gauzak asko aldatu dira, baina zentzu batean berdinetan gaude. Nik uste dut horiek direla eta euskeraren auzia. Nik uste dut garrantzi gehien daukana liburuan astu behar nuela. Euskeraren auzia, azken urteetan ere erabilgarritasunaren edo inguruko... Jakintza eta erabilera, ezta? Bai. Horren inguruko kezkak hor pilpilean daude. Zure liburu dendan badaukazu kezka hori bai. Euskarazko liburuak, filosofia, saiakerak, liburu denda berezia dauka, Mikelek? Bai, Laurak izena du, eta ia esan hor sartzen zarenean ematen du ari zarela gure garaiko joera nagusien aurkako erresistentzian edo horako zerbait ez, garai batean bazeuden lanbide batzuk desagertu dira, saskigile o pregoilari edo farolari pizten zituztenak eta ematen du liburu saltzaileak Mikelen tankerakoak ere
badoa zela. Orduan, ematen du sartzen zarela gertaera historikoarean. Gero, beste alde batetik, hor badauzka sekulako kutiziak eta horrela, liburu batzuk, etzen dituena gogoan, baina ez hori bakarrik, imaginatu ere ezin zenuen egin existitu zitezkeenik. Eta irakurria ditu edo bestela ondo disimulatzen du. Hitz hori da. zuhurrak esaten dizkizu liburu bakoitzari buruz, horregatik arriskutsua da ere, soldata mugatua baldin badukazu, kontu zibili behar da, oreka bat, Zerbait apustu hori, Mikel? Bueno, eskerrik asko piropoengatik. Apustua, apur bat, nik nahiko nukeen liburu denda, bizitatu nahiko nuke liburu denda hori izatea zen helburua. Orduan, apur bat hor agian nainez egunean edo liburu herrian zentratua, baizik eta beti saiatu hor fondoan agertzen diren gauzak izaten. Eta adibidez, nik uste du liburu hau horrekin lotuta, nik liburu hau irakurtzean, lehenengo esatia batez ere, behitzetzen Txillardeginen hizkuntza eta pentsamendua, nola ez dago eskuragarri, ez? Gainera, irakurtzean ematen du dela 20. mendeko liburu garrantzitsuena. Eta ez dakit horrela izango den, baina horien artean egongo da. Eta ez dago eskuragarri gaur egun. Orduan, beti horrek pena handia ematen dit, nola ematen du berria behar dugu ere, baina bestearen desagertzea. Aipatzen duzu bibliografia oso zabala duka liburuak zelan ez. Markos, aipatzen zu, jakinek egin zuen lana bai, Txillardegiren obra guztia online dago, eta horri esker, ikertu ala izan duzula guztia, bestela, Mikel esaten da bilena, deskatalogatuta egongo litzateke dana. Liburuaren oinarri nagusia, Mikelek esan duen bezala, da, hizkuntza eta pentsakera, eta gero mensajero argitaletzea, uste dut, deskatalogatuta dagoela erabat. Gero, liburuan oso garrantzitsua diren esaterako Zoria eta behar izana, Giacomo Onodena, gaiak argitaletzean, sekulako liburua, ezin da topatu. Eta ez dakit nik teknikoki, baina ez zaitu ditzen hain zaila izan daiteke nik horrela ipintzea online edo noren eskura, ez? Jakinekoek egin duten bezala. Txillardegiren obra oso hartu, eta ipini bilatzaile on batzuekin, Jose Azurmendiren obra oso hartu, Gauza bera, Juan San Martín, gero, datozen urteetako doktore tesiak egiteko eta, primerako tresna da. Tradizioaren argi ilunak, hizkuntzaren purismoak eta diglosiak sortutako mugak agerian uzten ditu Altonagak saiakera honetan. Euskara estandarrago baten aldeko proposamena emanez. Ezberdinak dira, bi alde hauetako poeten munduko ikuskerak eta bertan egoteko moldeak. Gizon tormentatu batenak dira Milosenak, eternalagoak, terrenalagoak eta ironikoagoak Ojararenak. Atentatuaren aurreko eta ondorengo giroa. Etaren erantzuna, poliziaren jarrera eta gizartearen beldurra aztertzen dira testigantza eta dokumentuen bidez gertakariaren giroa eta ondorioak azalduz. Irati Jimenezek dio miresteak on egiten duela, arte bada mirestea, baina euskaldunok agian gure historiagatik edo gure konplexuengatik kostatu egiten zaigula mirestea, batez ere beste euskaldun bat mirestea. Bestalde, mirestea ez da pertsona bat idealizatzea violentoa izan daiteke. Mirestea da ikustea, badagoela pertsona bat, talentua handia duena, eta eskuzabaltasuna handia duena, eta berari begiratzeko gora begiratu behar duzula, eta zabaldu behar duzula begirada. Eta zentzu horretan, Txillardegi dudari gabe miretzia izatea merezi du, eta oso erraz utzi digu miresmen hori gure baitan piztea.